aldi hartan egunak 24 ordu zituela ikasi zenuen. Dotore, Irribarrea ahoan, Juan Zegu, Zapia Lepoan, Juan Mari. Amodiozko gutunari eskutik helduta joan da eutanasi, baina gogoratuko dugu ekologista, antimilitarista, independentista, berritzailea, pentsamendu harago eta futbolista elkarrekin joan baitira Juan Mari eta Bittor Alkizar. Babilonia urrun da baina eta horiok aste honetan egin du garraxe. Gaurtik aurrera horretan jarriko dugu indarrak. Lotxatuta gaude herritarrek eta komunikabideek egin duten irudien erabileragatik. Hortan ere badugu zer ikasi eta non ardurak hartu. Gizarte, hiritar, erakunde, asko dugu aurretik, oraindik ere zertan ikasi. Lourdes, zuri ukatu dizuten askatasunaren alde borrokatuko gara. Azkeak izan nahi dugulako. Ez orion, ez inon, eta ez eta ere Bilabonan. Ez dugu onartuko Bilabonan gertatu dena. Ez dugu onartuko Orion gertatu dena. Ez dugu onartuko. Ez hemen ez inonez, libre baita, libre bizi. Eskerrak albiste honik ere heldu eguna aste honetan eta ez naiz ez hauteskunde kanpainazari. Mugako sasietan, errekako loietan, dantzan ari nahi zantzan, oinartzea oinetan. Izan ere, basamortuan ere euskaraz ari dira, eta hortan ere, bada zer irabazi. Aste honen amaieran nola ez dizuegu baina hauteskunde kanpainari buruz hitz egingo eta gogora dezagun Madrildik zuzendutako kanpaina bilakatzen ari dela Hego Euskal Herrikoa. Hauteskunde kanpaina honetan gure atal berezia badakizue badela zer behar ote duen Euskadik eta kasu honetan kanpaina eta aritmetika. Buenas. Bueno, aunque efectivamente habría que preguntar por los otros 37 de H. Bildu, usted ha dicho 44, entonces en la carta que han mandado los 7 dicen que muchos de esos otros 37 estaban hasta ahora penalizados por el argumento ese que se inventó Garzón de que todo es ETA. Entonces, como el PNV nunca compró la sinécdoque esa de que todo es ETA, quería preguntar si para usted los otros 37 tienen derecho a pertenecer a las listas o no. Gracias. Pregunta, por lo tanto no tengo más que decir. Ikusten duzu aritmetika kontua badela eta emaitzak zein izango ote dira. Oraindik ere azken txanpa aurrean dugu, horri ere helduko diogu. Kolpez kolpe antenatikat atal albistegi honetan, barkatu. Aritmetika kontuak dira noski baietz, datozen hauteskundek ondorenean utziko dizkigutenak. Zer gertatuko ote da Donostian, Iruñean, Gasteizen, Bilbon eta lurraldeetan. Ez gara aurreratuko azken txanpa aurrean dugu, segidan duzue aste honetako antenatikat onena. 25 hasierarako bien obrak martxan lirateke. Aipatzen nuen Labrazakoa zerbait aurrerago doala, plan berezia dagoeneko esposizio publikoan dagoelako, baina baita ere bestea azazetakoa ere espero dugu izatea.
Hauteskunde kanpaina honetan azpiegiturei buruz, gauza konkretuei buruz nahiko nahasmena dago eta are gehiago Madrildik gidatutako kanpaina handi honen baitan harrapatu gaituztelako euskaldunak. Edo nola ere, gaur hauteskunde kanpainako analisi tarte honetan azpiegiturei buruz Arantxa Tapiaren hitzak dituzu horiek. Jaurlaritzak esku artean duelako plan bat, superplan bat, azpiegitura konkretu batzuei buruz, etorkizunari begira jarrita gainera berriztagarrien plana. Baina baten batek zerbait ulertzen aldu. Arantxa Tapiak ordea, data batzuk aurreratu ditu. Gutxi gora bera, epe horiek manejatzen ditugu. Horrek esan nahi du, prozesu luzea izaten dela administratiboa, behin baino gehiagotan entzun didazue, baina, badoa. 2024-2025 zaila da, azpiegitura berri hauei, industria berri hauei, zer nolako toki emango zaien, nork emango te dion, nork hartuko te dituen erabakiak, zein enpresak eraikiko dituen nork ustiatu. Galdera zerrenda luzea da, gai honi jarraipena ematea ere, zaila, ikerketa ere eskatzen duelako, aplikazioaren bat akaso, eskerrak geurean dugula gaur, Iñaki Betxarroman, zer nola jarretu dezakegu kontu guzti hau, guk badakigu, zuk lupa ezartzen diozula kontu honi. Bai, baina, nahiko, naizta lupa jarri, nahiko zaila da, egia zen zuk aipatu duzun bezala, eta hain zuzen ere, Jaurlaritzak onartu duen lurralde plan sektorial honek, egin beharko lukena da ordenatu, pixkat nahiko kaotikoa eta hoian baten itxura daukan energia berriztagarrien instalazioen ezarpen hauen kontua. Lurralde plan sektorialak ekarri beharko luke edo zehaztu beharko luke nun kokatu beharko lirateken halako instalazioak, instalazio berriztagarria handiak, eta hortarako dira halako planak, sailburuak berak esan duen bezala tramitazio oso luzea izaten dute, 2021an hasi ziren, eman zuten lehenengo agindua plan hau honekin hasteko, eta aurreikusten dugu 2024-2025 bueltan bukatzea. Orduan, lehenengo galdera burura datorkiguna batzuei, eta nik uste oposizioak berak ere kritikatu duena da, zergatik onartu behar izan duten lurralde plan sektorial honen lehenengo onarpena hain justu udal hauteskundeetan, jakinda, justu udal hauteskunde kanpaina hasi bezperan publikatu zuten, horrek irekitzen du 45 eguneko egun balioduneko epe bat alegazioak egiteko, eta hain justu alegazioak egiteko behar handiena eta interes handiena izaten duten tokiko erakundek udalek oso epe horretan oso mugatuta ibiliko dira. Uztailaren 12an bukatuko da hain zuzen alegazioak aurkezteko epe hori, eta ekainaren 17an okerrez baldin banago osatuko dira udal berriak. Beraz, ikusten duzue, kasik lekurik gabe edo eperik gabe geldituko dira beharrezko alegazio hauek egiteko. Arantxa Tapiak hori nahi gabe egin du, kostatzen da sinistea. Udalak jokoz kanpo utzi dituztela, irakurri dizugu. Hain zuzen ere, lurralde plan sektorial horiei buruz LPS bezalako sigla hauek, askori ez ezagunak izango zaizkien horiek, administrazioa oso labirintikoa izan daiteke, baina kasu batzuetan jokaldi batzuk ere eskuta ditzake. Gogora ekarri genezake, azpiegitura handiekin esate baterako, Gipuzkoan zenolako eztabaidak izan du diren, hain zuzen ere, hauteskunden atarian nolabait esleitu izan direlako edo zenbait erabaki estrategiko hartu. Pentsa genezake hauteskunden ondoreneko mapa hori Urkulluren Jaurlaritza dago batetik, baina lurralde plan sektorialak aipatu duzun bezalaxe foru aldundiak, udalak. Udalak jokoz kanpo erabat geratuko dira, hain epe estua ezarrita, epe hori oraindik ere gehiago luzatu ziteken, 2024-2025. Epez kanpo edo lekuz kanpo erabat ez dakit, esan nahi, gero prozedura administratiboa jarraituko du, eta lurralde plan sektorial honek finkatzen dituen mapak eta hola behar bada rebisatu ahal izango dira, baina
lehenengo gauza aipatu behar dana da, lurralde plan sektorial honek ordenatu eta argitu beharko lukena pixkat gai honen inguruko panorama, ez ditula argitzen oso puntu garrantzitsuak eta konkretuak. Esate baterako, gaur egun dagoeneko tramitatzen ari diren parke eolikoekin ze gertatzen da. 16, okerrez baldin banago, 16 parke eolikoa dira tramitatzen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Horietako asko daude plan honetan hautatutako kokagunetatik kanpo, eta beraz, ez dakigu oso ondo ze gertatuko den. Horiekin, Gipuzkoan bertan badira hainbat, geno ditugu gogoan, Aramaio aldean, edo Zizurkien, Soraluzen eta bar, ze gertatuko da horiekin. Ze gertatuko da planean agertu ez, baina esklusio zonetatik kanpo dauden balizko beste batzuekin. Edo ze gertatuko da adibidez, 50 megabateko potentzia baino handiagoa dutelako Madril tramitatzen ari den besteekin, adibidez Mandoegin. Kuriosoa da ez, Mandoegirena, zeren Jaurlaritzak aurkeztu duen LPS honetan, Mandoegi agertzen da esklusio zona batean, baina aldi berean, Madrilen momentu honetan tramitatzen ari dira 100 megabateko potentziako proiektu bat, oen dela gutxi sustrai erakuntza erakundeak jakinarazi zuen, ez? Orduan, ni uste erantzuna baino gehiago galderak ekarri ditu LPS honek, eta jun beharko dugu ikusten aurrera begira nola galdera horiek denak nola erantzuten direnez. Eta ziurritzarela gutaz libratuko, horri buruz galdezka berriz ere etorreko batzaizkizulako. Galdera zerrenda beraz, Euskal Herriko energiaren etorkizuneko mapa zein izango ote den, eta nork erabakitzeaz haratago nork ustiatuko duen ere, galdera potenteak eta mahai gainean utziko ditugunak. Edo nola ere, hauteskunde kanpaina bete-betean dugun honetan, hauteskunden osteari ere begira jartzeko, galdera tranpa bat ere botako dizugu, agur esan aurretik, bolatxoa aterako dugu. Zer nola ikusten duzu panorama hauteskunden ostean izan daiteke, ardatzoni tiraka edo oroar, osaera berria izango duten, gobernu berri asko izan da, energia berriztagarrien mapa honetan ere, ez dakit zer nolako eragina izan dezaken, nola ikusten duzu? Ez dakit, interesakin, egia da gai hau, gai honek gero eta presentzia eta garrantzi handiagoa duela, munduko egoera ere hala da, klima larrialdi eta ekologia larrialdi batean bizi gara, horren zantzuak eta frogak gero eta garbiagoak dira, eta aldi berean, erakundeen erantzunak oso eskasak dira momentuz, kanpaina honetan, esango nuke inoiz baino presenteago, naiz eta zuk aipatu duzun beste Madrildi datozen kanpaina horiek estali hau eta beste gai asko, baina hala ere presentzia handiagoa daukate, bai hauteskunde programetan eta bar. Ze panorama utziko duten hauteskundeek ikusteko dago, galderak ditut nik ere, aber Nafarroan nolako gobernua osatu ahal izango den, aldundietan, Gipuzkoan adibidez, aurre ikusten den EH Bildu eta EAJaren arteko lehia horretan zein urtetzen den garaie. Horrek ni uste alderdien arteko eskaintzak ere, gai honi dagokionez ere ezberdina dirala, eta bidea ere ezberdina izango dela norra ateratzen den garaie horren arabera. Beraz, ni uste zaila hon behar dugu, 28ko gaueko hauteskundeen emaitzetara, eta ikusiko dugu ez. Erki, mapa bat ala beste, horri buruz aritzeko tartetxo bat ere lapurtuko dizugu, datozen asteetan izango da hori. Eskerrik asko, Iñaki Patxarroman, beste bain ere, geuren izateagatik. Eskerrik asko zuei. Job's a joke you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear when it hasn't been
Gabon, heldu da behingoz Belarribero bai esan laugarren kapitulua, hori bai oso serioa, gaur hemen kolpez kolpe. Norekin hitz egin nahi dezu, edo zeren bila zabiltza? Ez dakit, ez dut zehazki ezer buruan, jatorren bat igual. Hemen denak era jatorrak, Ja. Sexy, supererotiko festiboa oso importantea kanpaina guztia, baina ez alda ere oso garrantzitsua oso jatorra da izatea. Kaixo, Ixiar nauzu, zure amets beroenetako erregina. Kaixo Ixiar, ze moduz? Nik epa naiz. Kaixo, kepa, zein desio darabilkizu buruan? Ni bero-bero nago. Aspaldi da zure bezalako hauts atsegin batekin hitz egiten ez nuela. Bero zaude? Ez bereziki egia esan ez. Ez, bereziki ez, normala daukagu ingurumariarekin, normala da ez egotea oso beroa, eta zuek ze, nola zabiltzate zuen egunerokotasunean, kontatu. Itzekin nahi dezu? Bai. Ados, itzengo dugu. Zer moduz eguna? Hemen txe, ondo doa, gaur ez zaite zer berezirik gertatu. Ez zuzen moduz? Ni? Bai. Ni ondo, oso ondo. Goizean liburutegira joan naiz, liburu pare bat itzultzera, eta... Ondokoa biziri da, hola, dedio, espabilatu! Behin deia zentralitara sartzen denean, gure esku dago. Gure esku dago, gure esku dago, gure esku... Ez, gure esku dago hori ez, gure esku dago. Bai, gure esku dago. Gure esku. Saiatzegatik ez da ezer galtzen. Baina, eska, gure esku dago zentzu guztietan. Guztietan. Eskuera, euskaldunon era, euskaldunon manera. Hori da dekoguna. Napar guztiona da euskera, euskaldun guztiona. Etorri ekainaren 10ean, Sorion eskuak manifestaldira Iruñera. Like symphonic, psychedelic, synchronicity, rock, funk, reggae, polka. Eta esango duzu ezik, demontre da hau. Spotifyn aurkitu ditzakegun milaka eta milauka gauza horietako bat zen hori, baina milaka gauza ere izateko bide horretan, euskaraz izango dugu Spotify, euskaraz erabili ahal izango dugu, hain ahaltsua den mundu mailako plataforma. Bai, horixe eta badirudi, Sorioneku ekimenekoek zerikusia izan dutela, abesti aurkeztu eta... Izugarrizko kanta polita, bere koreografia eta guzti, eta orain ja dena prestatzen ari gara ekainaren 10ko mobilizaziorako. Ez alda raroa zorionik gabe, Nafarroa! Iruñera guaz, zuzenean, Iruñe astitzekin hitz egiteko asmotan, zer demontre lortu du ekimonek? Aizue, Nafarrok zein lorpen aurre ikusten dituzue datorren ekaineko deialdi horri begira, ze astebetean esku bat abeste aurkeztu eta Spotify euskaraz erabiltzeko aukera urrengoa zer izango da, Iruñe? Eta ez hori bakarrik, Spotifyre igoz zutela abestia eta, oie, agian horrek zerikusia izan du Spotify euskaratzarekin. Ez dakigu, hori urrengo egunetan eta asteetan eta hilabetetan ikusi beharriko dugu, baina argi dagoena da, gogoratu, ekainaren 10ean, hitzordu bat daukagula Iruñean, Nafar eta euskaldun guztiok. Ikerketan segituko dugu, indusketa lanetan, Spotifyren euskarazko jauzi kuantiko hau behintzat, zerkera egin duen edo norrote dagoen guzti honen atzean. Kanpainarekin zerikusi izango ote du
ezin jakin momentuz. Baina egia da, euskarak zeresana ematen segiduela, azken egunotan, kanpainaz harago, batzuk ageriko izan dira euskarafobo edota euskararekiko, Euskal Herriarekiko aurkakotasun batekin, baina aizue, gauza folkloriko festiboetaz hizketan asterakoan batzuei euskara exotiko egiten zaie batzuei, ezta, Iruña? Hori da, duela gutxi aurreko astean ikusi ahal izan genuen, nor, ez dugu zea esmatuko, Bertin Osborne, ekizue aurkezlea, musikaria batzuentzat, disko bandana baditu kalean, norkentzuko dituen, bueno, hori ja gazteleraz erraten den moda, pa gusto los colores. Kontua da, Canal Sur telebista katean baduela telebista programa bat, el tercer grado edo horrelako izen bat duena, eta nor joan zenara elkarrizketatua izatera, Almudena Cid Gasteiztarra. Hala ere, Iruñe, ez da horregatu gehiago, ze ikusle erakutsiko diegu, 3. gradua deritzon telebista saio horretan Bertin Osbornek zuzentzen duena, egia esan hemen ere marka badago, zer gertatu zen saio horretan, zerbait ikus dezagun? Una cosa me encanta, una nana euskera, me encanta, macho, preciosa. Pero kanto bola de dragón en euskera, guazen lagunok, amets betean, dragoiaren bola bila batera. Orain badakit, nongo zuloan, dragoien antxorrik edena. Hori jauzi kuantikoa baino, zera, jauzi gimnastiko handia, ezta? Ikusi ahal izan duguna, Iruñe, aipatzen zenuena. Fantasia hutsa, hor aipatu beharra dago, ikusentzuleak sarean edo Twitterren sartzen baldin badira, topatuko dutela nire txio bat bideo hau aipatzen eta ikusiko dute nola dragoi bola aurretikan Almudena Cidek ere kantatzen duela beste abesti bat. Jakin nahi baldin baduzu ezein, sartu Twitterren eta txio herrian eta ikusiko duzu, baina ea nor den kapaza dragoi bola kantatzeko eta hanka buruan jartzeko. Ez dakitzu ekinen, baina ni ez. Eta esango didazue, ea ez dagoen momentu hobeagorik edo modu hobeagorik Bertin Osbornek euskara entzuteko eta ez folklorismoan edo betiko doinuetan oinarrituta. Hor, gainera, azpititulatzerakoan jarri dugu, ezta, nola esaten duen, zein gogoko dituen euskal lotarako kantak mutil, zenola hitz egiten dion gainera, bere ondoko bigarren aurkezleari mutil, macho erderaz erabilitako deitura horrekin. Elementu guztiak ditu, osagai guztiak ditu, egia esan da, argi ez da gauza bera Canal Sur edo Telesur, bai? Bide ziaro ezberdinak dira, eta Iruña Astitzek bere Twitter kontuan ondo ekarri zigun bezalaxe, deigarria, euskara esotiko, erotiko festibo, akaso batzurentzako, eta batez ere fantasiaz beteriko hizkuntza hori bai, ofiziala ez, batzurentzat behintzat, ez gogoko. Baina Iruñe, ofizialtasun horri begira, dagoeneko toki batzutan, ofiziala badelako euskara, Europatik irizpide batzuk ere etorri dira, azken egunotan albiste izan dira behintzat, besteak beste, pantalla handi txiki, legea behintzat aplikatzeko agindua, irizpidea. Hori da, badakigunez, hor badago plataforma bat, pantaiak euskaraz eta beste hainbat kolektibo ikusentzunezkoekin lotura duten euskarazko edukien inguruan lanean dabiltzala Jotafuego. Eta, aurrekoan pantaiak euskarazek Twitterren jakinarazi zuenaren arabera, Europarlamentuak ikusentzunezkoen zuzentasunari buruzko txosten bat argitaratu du, eta horretan zuzenketak egiteko aukera eman zuen, eta zuzenketa bat onartu dut, non aipatzen den ikusentzunezko zerbitzua eskaintzen den lurraldeko hizkuntza ofizial guztietan egon behar direla edukiak eskuragarri. Bai, bikoizketak eginda, azpititulatuta, audiodeskribapenak, horrek aldatzen du pilo bat joko partida edo plataformetan euskarak izango duen presentzia, bai euskara, katalana edo galegoa edo beste hainbeste, ez? Egia da, ohikoagoa dela katalana ikustea azpitituloetan edo audioetan,
hau onurak ekarriko dio galegoari eta nola ez euskarari ere. Beraz, ikusentzulei nolabaiteko laburpen bat egitearren, bi kontzeptu nagusi, ofizialtasunaren batetik, eta bestetik ikusentzunezkoen lege propioen beharra, ezta? Ofizialtasuna bera heldulekoa delako, baina ondoren lege bat behar da guzti hori behar bezala praktikara eramateko, ondo ulertu baldin badugu. Bai, eta horretaz eta solasten ibili ziren duela aste pare bat Iruñean Euskaltzaindiak antolatu zuen nolabaiteko jardunaldian ez, ze garrantzitsua den horrelako legeak egotea ez, eta bereziki euskarazko edukia egotea, ze pixkat arago joan da eta legeaz pixkat aldenduta, bai pantailak euskaraz kolektiboa zein Mobidu kolektiboak nolabaiteko ikerketa egin dute eta bertan sareratu duten bezala streaming plataformetan euskarazko eskaintza ez da 0,0 batera iristen ere, eta adibidez alderatzen dute 1980ean, hau da, 80ko hamarkadan Euskal Herriko umen 78, hau da, Dragoi Bolarekin hasi zineten barra ginen, zen naiz 81koa horresan barra daukat. Eta, bueno, bide bat ez datorren astelenean nire urteak dira, orduan, bueno, total. Zorionak, ze asteazkenetan ikusten dugu elkar, beraz, zorionak aurretiaz, baina gogoratuko gara, sare sozialetatik Iruñe zoriontzeaz. Iruñe donola ere, gauza praktikoak ikusi ditugu sareetan. Eta aipatu duzun bezalaxe, bada legezko hutsune bat, eta beraz, enpresa, ekoizle asko eta askok ez dute inolako bete beharrik, ardurarik, euskarazko audientzia hori sustatzeko eta euskal komunitateari zerbitzu hori eskaintzeko, azken batean, guztia ere bada gauza publikoa, naiz eta enpresa pribatuek kudeatu gauza asko eta asko. Bukatzaldera, pantailak euskarazek sinadura bilketare abian jarri du, eta kasu praktiko batera etorrita, ezta? Spider-Woman ez, baina Spider-Man euskaraz ikusi ahal izateko pantaila handietan. Claro, azken finean, pantailetan ikusten ditugun, edo ikusteko aukera ditugu filmen kopurua oso urria da. Gauza bat egin, ariketa moduan, joan egunkarietara edo internetera, eta joan zuen herriko edo hiriko zinemaen karteleratara, eta zenbat eduki topatuko dugun euskaraz ez. Orduan, horri aurre egiteko edo buelta emateko ez, aipatu duzun bezala ikine, pantailak euskarazek sinadura bilketa hori martxan jarri du ez, behintzat Spider-Man pelikula handi horrekin ez, eta ikusle potentzial handia duen pelikula edo ikusentzunezko baten aldeko apustua egiteko ez. Ederki, Iruñe, astitz plazer bat, beste aste batez, beste asteazken batez hemen geurean zaitugulako, eta dagoeneko jakinaren gainean jarrita gaude gainera, bere urteguna datorren asteazkena baina lehen dela, beraz, gogoratu, Iruñe zoriontzen, eta guk geuk ere hartuko dugu ardura hori. Eskerrik asko, datorren astera arte, Iruñe. Berdin, datorren astera arte. Aio.